Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri Kutxa Kultur plazara. Lehenik, ondorengo gonbidatuei eskerrak eman nahi dizkiegu. Eneko Goia, alkate jauna, Alfredo Badiola, Geroko presidentea, Juan Luis Unzurruntzaga, Geroko zuzendari eta koreografoa, eta Andoni Iparragirre, txistulari eta musikarien zuzendariari. Noski, Geroko batzorde guztiari ere. Luis Miaras, CD, Espainiar Epilepsia Federazioko zuzendari zientifikoari eta Apoio Drabeteko zuzendari eta sortzaileari ere. Eta noski, Aitor Uriondo, Axular Lizeoko zuzendariari. Eskerrak beti ere, Kutxa Kulturari eta baita bere teknikari guztiei. Eta nola ez Goteo Fundazioari eta Gipuzkoako Foru Aldundiari Meta Match Funding posible egiteagatik. Gero Axular eta Apoio Drabetek Meta markoan Drabetzari proiektu solidarioa aurkeztu zuten, non euskal kultura eraldaketa sozialaren parte bezala azaltzen den. Eskerrak ere babesleei eta gaur eguneratu zareten guztioi. Gero, zer da eta zer egiten du? Gerra dantzataldea 2004 urtean sortu zen Donostiako Aiete auzoan, Axular Lizeoko guraso talde baten ekimenez, kultur elkarte gisa. Elkarteak sorburutik hitzarmena izan du Axular Lizeoarekin, ikastolako ekimenetan lankidetzan jarduteko. Besteak beste, euskal dantza eskolaz kanpoko jarduera gisa lan dadin bertan. Horrezkero, ibilbide oparoa egin du euskal dantzaren eta euskal kulturaren sustapenean, bai Euskal Herrian bertan, bai kanpoan ere. Gero dantzataldea 500 bat kidek osatzen dute. Dantzarien artean adin guztietako lagunak daude, 5 urteko haur txikietatik hasita, 60 urtetik gertu dauden helduak nagusienak direlarik. Horrez gain, musikari talde bat ere badauka, eta argiztapenarekin, soinuarekin, eszenografiarekin eta jantzien diseinu eta joste lanarekin laguntzen duten voluntario talde zabala ere biltzen da Gero taldearen inguruan. Kide horietako gehienak esperientzia luzeko profesionalak dira haien alorretan, eta taldeari esperientzia hori eskaintzen diote voluntario moduan. Ikuskizunen esparruan, formatu handiko 7 lan taularatu ditu Gero taldeak. Sasi artean, lamien basoa, talaia, xereta, argizaiola, itzalgaldua eta agorria. Eta 2021 bateko udaberrian, 8. ikuskizuna aurkeztea espero dugu. Iga. Ikuskizun horietan, kultura tradizionaletik abiatu eta gizarte garaikidean kezka iturri eta gogoeta gai diren gaiak jorratzen dira dantzaren bidez. Mitologiaren esan nahia egungo gizartean, memoria historikoa, krisi ekonomikoa, gerra, emakumeen bazterkeria eta abar. Era berean, euskal gizartearen eremu simboliko funtsezkoenak berrinterpretatzen dira, hala nola, basoa, baserria, itsasoa, lantegiak eta hiriak. Horrekin batera, euskal musikaren eta dantza tradizional zein berrien arteko zubiak eraikitzeko ahalegina egiten da. Geroren helburu eta baloreak ondorengoak dira. Adin guztietako lagunei kulturarekin lotutako jarduerak eskaintzea. Auzolanaren eta elkarkidetasunaren bidez, gizartean inpaktu positiboa izango duten proiektuak garatzea, kulturaren alorrean voluntariotzat izan dezakeen indar eragileaz baliatuta. Euskal kultura eta bereziki folklorea suspertzea eta eguneratzea Euskal Herrian zein nazioartean. Jantziekiko interesa, dotore jantzi proposamena. Gero Axular, dantza eta musika tradizionalen ikuskizunetako jantziei jartzen dien ardurak bereizten du. Ahalegin handia egin du eta diru asko inbertitzen du jantzietan. Guztira, 60 jantzi diseinu baino gehiagoko 3000 piezatik gora ditu. Eta guztiak daude Euskal Herriko jantzi tradizionalean oinarrituta. Xehetasun guztiak ondo zainduta. Urteak daramatza Donostiako udaleko festak departamentuarekin elkarlanean. Aholkulari zuzen gisa Olentzeroren desfileari eta parte hartzaileen janzkerari balioa ematen saiatuz. Ekimenak hainbat helburu ditu. Baserritar jantziari merezi duen balioa ematea. Donostiarrak animatzea Santo Tomas egunean baserritarrez janztera, jantzia diseinatzen laguntzea eta jantziaren kultura zabaltzea. Arrotasunez, ez harrokeriaz leloarekin adierazten den moduan,
Proiektu honetan garrantzi handia ematen diogu jantzia erabiltzeko sentimenduari. Transmititu nahi dugu baserritarrez janztea ez dela mozorrotzea. Gure arbasoak gogora ekartzeko modua dela. Haien ohiturak berpiztu eta gogoratzen ditugu. Beraiek egin zuten ahaleginari esker garatu baitzen euskal kultura eta kultura horrekin harro gaudela transmititu nahi dugu. Gure baserritarrak pertsona arruntak ziren eta baliabide gutxi zituzten, baina ez ziren ez zikinak, ez narratsak. Beren burua ederra ikustea gustatzen zitzaien guri bezalaxe, eta asko zaintzen zuten beraien irudia, ez bakarrik festetara, jarduera sozialetara edo elizara joatean, baizik eta egunerokoan ere. Garaiko idatzietan asko nabarmentzen da emakumeek erabiltzen zuten arropa zurien garbitasuna. Baita esaterako orbanak estaltzeko, mantalak jasotzeko ohitura zutela ere. Adibide horiek hain zuzen, erakusten digute asko arduratzen zirela beraien irudiaz. Helburu guzti hau betetzeko, hainbat modatako jarduerak antolatzen ditugu. Aurrez aurrekoa, honakoak adibidez. Hitzaldiak, erakusketak, desfileak, tailerrak, joskintza ikastaroak, baserritar jantzien lehiaketak, aholkularitza eta dantzariei jantzien inguruko formakuntzak. Gaur egungo teknologiak erabiliz, ondorengoak. Site berria dotorejantzi.geroaxular.eus. Dotore Truk, bigarren eskuko online merkataritza, diseinatzaile virtuala, online erakustokia eta sare sozialak lantzen ditugu. Idatzizko euskarrien sorkuntzaren bitartez, hurrengo hauek flyerrak aholku praktikoekin, aholku gida eta liburu teoriko praktikoa. Eta ikus entzunezko euskarriak ere, hala nola lotu abarkak eta alpargatak, nola jarri gerrikoa eta nola jarri buruko zapia. Jarduerak adin guztietako jendeari, haurrak, gazteak, helduak eta adinekoak eta arlo guztiei hezkuntza merkataritza daude zuzenduta. Eta aintzat hartzen ditu besteak beste, erantzukizun soziala eta ingurumena, Donostian, Euskal Herrian eta baita diasporan ere. Kultura tradizionalari zentzu berria eta aberatsa emateko bideak jorratzen ditu ekimenean, eta besteak beste, kultura tradizionalen babesa, kultura parte-hartzailea, gizarte ongizatea, inklusibitatea eta justizia soziala lantzen duten elkarte eta erakundeekin ditu harremanak Gero Axular taldeak. Arlo sozialean lana, Zorroaga eta Matia Fundazioak. Gero Axularrek hainbat elkarte eta erakunderekin lan egiten du. Hain zuzen ere, beren kolektiboei zuzendutako ekitaldia eta jarduerak eskaintzen ditu. Gero, hasieratik izan du helburu Gabonetan egoitzetan dauden autonomoak alaitzea. Lehen, egoitzetan bertan egiten genituen dantza emanaldiak, baina 2005-etik aurrera, dantza jaialdiak antolatzen ditugu urtero, eta gonbidatuta joaten dira bertara. Abenduaren 22an egin ohi ditugu dantza eta musika jaialdia Zorrogako elizan, Olentzer hori harrera egiteko. Axular lizeoak ere parte hartzen du ekitalde berean. Belaunaldi arteko boluntariotza programan hartzen dugu batxilergo ikasleen lana, autonomonak sarreran eta irteeran laguntzeko eta askaria banatzeko beraien ardura izanaz. Matia eta Zorrogako egoiliarrei zuzendutako Gabonetako jaialdia oso hunkigarria da. Egun berezi horietan, autonomonek, konpainia eta alaitasuna bilatzen dute. Eta gure dantzariek, Gabonetako ilusioz beteta, dantza eta musikaren bidez, transmititzen diete hori. Azken batean, jarduera ludiko bat izateaz gain, funtzio terapeutikoa ere badu, eta adinekoen zahartze aktiboa, osasungarria eta zoriontsua sustatzen du. Emaus Fundazioa. Emaus Fundazioaren eta Gero Axularren arteko lankidetza 2018 urtean hasi zen. Une hartan, Gero Axularrek auzoko bizitza sozialean modu aktiboagoan parte hartu nahi zuen, eta Emausekin harremanetan jarri zen elkarri nola lagun ziezaioketen aztertzeko. Urte bete beranduago, Gero, Iga, bere 8. ikuskizuna prestatzen ari zela, jantziak egiteko elkarlanerako aukera ikusi zuen. Horrela, munto bitartean, eguneko zentroak proposatu zuen bere tailer okupazionaletan mutilen jantzietako galtzak mozten eta egiten laguntzea. Lehen elkarlan horren ondoren, bi erakundeek beste aliantza posible batzuk aztertzen jarraitu zuten. Dotore jantzi ekimena bere lehen urratsak ematen ari zen eta ezagutzera emateko jantzien erakusketa bat prestatzen ari ginen.
Fundazioak paper birziklatuarekin manikiak egin zituen bere tailerretan, eta gure jantziak erakusteko manikiak egiteko proposamena egin ziguten. Guztira 6 maniki egin zituzten Gero Axularrentzat, eta Drabetzari proiektuan erabiliko ditugu hauek ere. Tailer okupazionalei eta publikoaren aintzatespenari esker, egoiliarrek gaitasunak eskuratu eta garatzen dituzte. Haien gizarteratzea errazteko eta motivazioa eta autoestimua areagotzeko tresnak lortzen dituzte. Beren lana oso baliotsua da gizartea bazterketaren inguruan sentsibilizatzeko, eta Gero Axularri bereziki dantzariekin balioetan oinarritutako hezkuntza eta elkartasuna lantzeko ezagutzak ematen dizkio. Apoio Drabet elkartearekin elkarlana. Desgaitasun fisiko eta psikikoak dituzten pertsonen egoerarekin sentsibilizatzeko ekimena da. Baina ekimen solidario bat baino gehiago ere bada. Azken batean, sindromeak eragindako haurren eta gazteen erabateko integrazioaren alde egiten du lan. Dantzari guztiak, haien gaitasunak ezein direla ere, proiektu erkide eta partekatuan inplikatuta eta gutxitasun egoeran dauden pertsonen taldearen eguneroko bizitzan normaltasunez hartuta. Honen inguruan 2 proiektu jorratu dira. Lehena, Agorrila Solidarioa, 2018 eta 2019 urteetan. Agorrila Solidarioa, Gero Axular eta Apoio Drabet arteko lankidetzaren emaitza da, eta Drabeten sindromeari buruzko ezagutza zabaltzea du helburu nagusi. Agurain, Agoiz, Atarrabia, Ermoa eta Lazkaoko udalek beren agertokiak utzi zizkiguten Agorrila Solidarioaren emanaldirako, eta txartelen bidez bildu zuten dirua ere eman egin ziguten. Gero Axularrek bere aldetik bere ikuskizuna eskaini zuen udalerri horietan, publikoari kultura inklusiboko gure proiektuaren berri emanez. Bigarrena, Drabetzari da. Gero Axularrek garatutako kultura inklusiboko proiektua da. Drabetzari 15 urteko dantzaria da. Eta urteak daramatza Gero Axularreko ekintzetan parte hartzen. Batzuetan dantzan eta kantuan egiten du, beste dantzari batzuen laguntzarekin. Beste batzuetan, Ainonak ez diren egunetan, gurpil aurkitik parte hartzen du. Egun okerrenetan, ospitaleko batetik, mugikorretik ikusi behar gaitu. Gure dantzariak existitzen den sindrome epileptiko larrienetako bat du, krisi epileptiko kontrolatu gabeak ditu, eragin kognitibo larria eta ibileraren nahasmenduak. Kultura inklusiboko proiektu honi esker, motorizitatean hobekuntzak jasotzen ditu dantzatik, baita bere bizitzaren normalizazioa, adiskidetasuna eta empatia ere. Baina eman ere egiten digu, esfortzuaren balioa erakusten dugu. Drabetzari kultura inklusiboa sustatu nahi du, eta euskal kulturak gizartea eraldatzeko elementu gisa dituen aukerei balioa eman. Drabetzari es un proyecto de cultura inclusiva desarrollado por Gero Axular. Drabetzari es una danzari de 15 años que desde hace muchos participa en las actividades de Gero Axular. En ocasiones lo hace bailando y cantando, apoyada por otros compañeros danzaris. Otras veces, en sus días no tan buenos, participa desde su silla de ruedas. Incluso en los días malos lo tiene que hacer desde una cama del hospital y vernos desde el móvil. Con este proyecto de cultura inclusiva, nuestra danzari recibe mejoras en su motricidad a través del baile, normalización de su vida, compañerismo y empatía, y nos regala una sonrisa y una capacidad de superación que nos enseña el valor del esfuerzo. Drabetzari quiere promocionar la cultura inclusiva y poner en valor las posibilidades de la cultura vasca como herramienta de transformación social. Finanziazioa, Goteo Fundazioaren eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren Meta Matchfundinaren 5. edizioaren esparruan, Gero Axularrek eta Apoio Drabetek Drabetzari aurkeztu dute. Euskal kulturak gizartea eraldatzeko dituen aukeren alde egiten duen proiektu solidarioa. A través de este matchfunding, Gero ha conseguido financiación gracias a las donaciones de particulares y el apoyo de empresas e instituciones. Zer egingo dugu? Gutxienez 5 erakusketa 12 jantzi tradizionalekin eta haien deskribapenarekin. Drabetzarik manikia izango du jantzi horietako bat. Eta ondoan, Drabeten sindromeari eta Drabetzariren historiari buruzko azalpena egongo da. Iga, Gero Axularren ikuskizun berria. Drabetzariren historioa kontatuko da ahotsean, eta Drabetzarik ere parte hartuko du. 2 emanaldi egingo dira gutxienez. Halaber, 260 dantzari trebatuko ditugu Drabeten sindromearen inguruan,
kontzientziatzeko bozgorailu sozial izan daitezen. Gero Axularrek 2021 urtean egingo dituen jardueretan, hala nola ikuskizunak, erakusketak, jaiak, informazio guneak edo standetan, dantzariek zabalduko dute proiektuarekin lotutako informazio guztia. Euskal kulturaren arloko erakundeei zuzendutako gida bat ere prestatuko dugu, desgaitasunen bat duten pertsonen parte hartze inklusiboa bultzatzeko. Orain, trabetzariko lehen esposaketa ikusiko dugu. Vamos a comenzar con Talaya. Talaya fue realizado durante los años 2009 y 2010 y lo representan Markel Olazagasti y Anne Rincón. Talaya, espectáculo ambientado en una historia de amor en un pueblo costero en el que mientras los hombres iban a la mar, las mujeres se quedaban cuidando de la casa, de los hijos y cosiendo las redes. Markel, Talaya chico. Llorar, en silencio, forma parte de la vida de padres y madres de afectados con síndrome de Dravet. Isilean negar egitea, Draveten sindromea duten aurren gurasoen bizitzaren parte da. El traje, inspirado en los marineros de la época en la que iban a pescar ballenas, se compone de pantalón de rayas, camisa con pechera con lorzas, pañuelo de cuello, gorro de lana y chamarra. También usaban las chaquetas conocidas como caitus o lequeitiarras, verdes o rojas con cuadros negros. Para asemejar las chamarras aceitadas que usaban los marineros para protegerse de las inclemencias del tiempo, hemos hecho unas chaquetas de polipiel. Anne, Talaya chica. La sonrisa permanente de los niños Dravet es el antídoto perfecto a una vida complicada, demasiado complicada. Dravet duten aurren irrigarre etengabea, bizitza korapilatsuei baterako antídoto bikaina da. El traje, inspirado en las bateleras, que eran mujeres muy coquetas, adornaban su pelo trenzado con cintas de colores y llevaban un cancán o miriñaque que exageraba el ancho de sus caderas, en contraposición con la estrechez de cintura que les daba el corpiño. Las bateleras ayudaban a la gente en pasaje a pasar el río de un lado a otro. En época de calor era habitual verlas en mangas de camisa. Las faldas llevaban por debajo un cancán con varillas para representar esa costumbre que tenían las bateleras y así exagerar las caderas de las mujeres. Anne lleva también una trenza larga postiza, evocando la costumbre de llevar el pelo trenzado. Completamos el modelo con un gorro de paja que nos recuerda a las pamelas que usaban para protegerse del sol. El siguiente espectáculo, Xereta, se celebró durante los años 2011 y 2012. Anne Goyenetxe eta Aritz Matallana, etorriko dira orain estenatokira. 18. mende amaiera girotua dago ikuskizuna, Xeretako haranean. Artzain batek benetako gertakizunen eta ametsen bitartze bizi dituen abenturak kontatzen ditu. Aritz, Xereta mutila. La mayoría de los afectados tienen crisis nocturnas o alteraciones del sueño. Esto significa familias sin dormir. Kaltetu gehienek loaren nahasmenduak edo krisiak dituzte gauean. Honek esan nahi du, lorik egin ezin duten familiak daudela. Garaiko baserritarrak jazten ziren modutik hartutako jantzia dugu. Kremaierarik ez zegoenez, galtzek aurreko aldean botoiez beltzen ziren irekidura bat zuten. Alkandorak lepo zerrenda eta izurrekin apainutako paparra darama. Txalekoa, gizonen ohiko jantzia da. Artilezko edo kotoizko gerrikoa erabiltzen zuten. Lan egiten zutenean giltzurrunak babesteko. Galtzak egiteko kolore iluneko panazko oiala aukeratu dugu. Erabilitako edo zimeltutako isura ematen duen eguna. Txalekorako, garaiko egunen antza daukaten artile lakar batzuk aukeratu ditugu. Anne, Xereta neska. Más del 50% de los afectados
han tenido alguna fractura o herida importante por sus caídas durante las crisis epilépticas o por sus dificultades motoras. Kaltetuen 50%ak haustura edo zauri larriren bat izan dute, krisi epileptikoetan, izan duten erorikoen edo mugitzeko zailtasunen ondorioz. Garaiko baserretaren janzteko ohituratik hartutako jantzia. Txambren moda iritsi baino lehen, emakumeek barruko blusak gerruntzearekin, bularrak eusteko eta jipoiarekin janzten zuten. Blusak arizturiz egiten ziren, leporik gabe eta mahuka zabalekin, sorbaldan eta eskumuturretan tolestuak. Blusek kolore urdin, gorri edo zuriari ez egindako brodatuak eraman ohi zituzten lepo zerrendaren ertzean eta izurretan. Oihalez egindako gona gorria oso garrantzitsua zen emakumearen ezkontzarian. Berotzeko erabiltzen zuten jantzia zen, zinta beltzekin edo loredun motiboz apaintzen zituzten. Jatorrean, oihalak lodiagoak ziren, baina ikuskizunerako flanela fina egokiagoa da, pisu handia baitu eta mugimenduari laguntzen baitio. Gona, zintz beltz batekin apaindu dugu, ereduari xumetasuna eta gardentasuna emateko. Hurrengo, esposaketa itzal galduarena izango da. 2015 eta 2016 urteetan taularatua izan zena. Aimar Perez eta Naroa Monrealek erakutsi izkigute bertako jantziak. Itzal galdua, 19. mende amaieran eta 20. mende hasieran girotua dagoen ikuskizuna da. Eta ikasketekin jarraitu ahal izateko, herritik atera behar izan zen Otsagiko gazte baten historia kontatzen du. Naroa, itzalan está. El lenguaje es una de las áreas más afectadas, perjudicando de forma dramática al uso de la lengua como forma de interrelación. Hizkuntza da sindrome duten pertsonen eremu kaltuenetako bat, eta horrek eragin nabarmena du komunikazioan. Enaren ibilbidean oinarritutako historia. Enarak, 19. mendearen bukaeratik 20. hasiera arte, Nafarroako Zaraitzu, Erronkari eta Aragoiko Antso baialetako emakumeak mendian barreratu behar ziren, eta urtearen zati handiena Mauleko espartinen lantegietan pasatzen zuten. Familientzan mantenu bilatu behar zuten eta urte zailak izan ziren, Hego Pirineoetako isurialdean gehien bat. Horrela, eta ia nahi gabe, migrazio mugimendua jaio zen. Eraldatu eta aztarna eztabaezina utzi zuena Aran Pirineotar horietan. 3 eta 4 egun bitartean zirauen bidea Aranen gertaera sozial garrantzitsuenetako bat bilakatu zen. Udazkenean joan eta udaberrian itzultzen ziren, eta beltzez edo kolore ilunez jantzita joan ohi ziren. Alai eta arin, arrazoi egingatik eta akaso beltzez amaikagatik deitzen zituzten enarak. Jantzia mantalilun handiekin eta lepoko beltzarekin osatua dago. Bere zeharbidean beltzez jantzten ziren emakume horiei irudia parekatzeko. Hala ere, mantala zintazin batekin apaindu dugu agertokian jantziari kolore pixka bat emateko. Aimar, itzala mutila. No son capaces de vivir de forma autónoma en la edad adulta. Tienen altos grados de discapacidad y dependencia. Solo hay un afectado de grave en el mundo que lleva una vida autónoma. Minusbaliotasun eta mendekotasun maila handia dute, eta ez dira gai heldua doan modu autonomoan bizitzeko. Munduan Dravet-en sindromea duen pertsona bakar batek du bizitza autonomoa. Garai hartako baserri inguruan zen lanbidea isladatu nahi izan du jantzionek. Enarak udazkenero ateratzen ziren beren herrietatik. Soroak utxik gelditzen ziren, gazte gehienak herriberako bazketara joaten zirelako bere hartaldeekin, eta emakumeek etxeko lanak egiten edo etxetik kanpo lan egiten zutelako, zuberako esparkena lantegietan. Enarek, Pirineoako inoiz gurtzetzeari utzi zioten, lehen errepideak eraiki zirenean, eta 1930 urtetik aurrera, autoz bidaiatzen hasi zirenean. Migrazio mugimenduarekin bukatu zuten beste faktore batzuk ere egon ziren, lanaren mekanizazioa, gerra zibila eta gerra ostea. Lepoko zapi gorria, kolore horiko marrazkiekin, zuberoan eraman ohi zuten bezala.
Gerriko gorria, brusa beltzarekin, nabarmentzeko eta eszenari kolore pizka bat ere emateko. Kotoizko brusa zabala, zabalera guztian brodatutako apaingarriekin. Kotoizko alkandora, paparra izurrekin apainduta. Eta azkeneko ikuskizuna, Agorrila. Agorrila es el último espectáculo que vamos a representar ahora. Se realizó los años 2017, 18 y 19 y va a estar representado por Garazi Parraguirre, Ander Martín y Uxue Otmendi. Este espectáculo, ambientado a principios del siglo XIX en Donostia, que narra la historia de amor entre dos donostiarras en medio de la barbarie cometida por los ejércitos invasores y la quema de la ciudad, el famoso 31 de agosto de 1813. Garazi representa a la novia. En el 75% de las familias, un progenitor, generalmente la madre, deja de trabajar para cuidar al afectado. Familien 175 kasuan, guraso batek amak oro har lan egiteari uzten dio kaltetua zaintzeko. Traje inspirado en los trajes de baserritarra utilizados en el siglo XIX. Modelo clásico de falda con grandes vuelos y chambra ajustada a la cintura. Delantal amplio con bolsillos y volante. La falda tiene un zócalo para esconder los enganchadores de las zarzas y manchas producidas al trabajar en el campo. En la parte trasera también tiene un pedazo postizo, ya que era una zona que se desgastaba mucho. Y como conseguir una tela era complicado, utilizaban mucho los remiendos con petachos. Sin embargo, la parte delantera, que está protegida por el delantal, no suele necesitar remiendos. Hemos respetado la forma tradicional del modelo, ya que con la protagonista queríamos representar a las jóvenes donostiarras del siglo XIX. Aunque en la ciudad no se usaban las abarcas, en este caso por conjuntar a la protagonista con su pareja, hemos optado por que use también abarcas. Ander Martín, chico Hauncha. El Drave aísla. Solo el 39% de los padres manifiestan recibir ayuda de familiares no convivientes. Dravetek bakartu egiten du, gurasoen 29%ak bakarrik adierazi du bizikide ez diren senideen laguntza jasotzen duela. Traje inspirado en la sociedad burguesa donostiarra de la época. En el diseño se refleja la influencia francesa que soportaba la ciudad debido a la cercanía con la frontera. Estos trajes se utilizan en la escena en la que el pueblo se une y decide reconstruir la ciudad. En este caso, sustituimos las medias de seda por las de espuma para abaratar costes de producción. Gran calidad en los tejidos, chalecos de seda. Los adornos de botones, las chorreras y demás demuestran la influencia europea y el nivel económico de las personas que lo vestían. El chapín de cuero es la sustitución del zapato de la época. Uxue, la chica en Agorrila. El 60% de los hermanos sanos de afectados de síndrome de Dravet muestran niveles altos de ansiedad o depresión. Draveten sindromea duten pertsonen anaia-arreba osasuntsuen 60%ak ansiedade edo depresio maila handiak dituzte. Traje inspirado en la sociedad burguesa donostiarra de la época. Estos trajes se utilizaban en la escena en la que el pueblo se une y decide reconstruir la ciudad. El diseño del traje es el mismo para toda la colección. Sin embargo, hacemos distintas combinaciones de colores, inspirados en el hecho de que en la época no había dos trajes iguales. De esta manera conseguimos la uniformidad para el espectáculo con el diseño unificado. Jubones entallados con adornos en puños y bajo y botones en la espalda. El jubón era la prenda de abrigo que se ponían encima de la blusa y del corpiño. En el cuello lleva un pañuelo para cerrar el escote del jubón. El delantal blanco se usaba en las celebraciones. En el espectáculo se utiliza durante la boda. Finalizada la exposición,
Como decía, finalizada la exposición, nos gustaría escuchar a Alfredo Badiola, presidente de Gerald Schuller. Arratsaldeon, erakusketa ederrau atontzen eta lanean ilusio handiz ibilen bolondrez guztiei, dantzariak eta dantzari gurasoei, bihotzez eskerrik asko. Bueno, hau, Vanessako oso ongi azaldu duen moduan, beste proiektu baten aurkezpenerako balio izan dugu, proiektu sakona eta berria, gaixotasun gogor baten gizarteratzeko balio nahi duna, eta helburua da azkenean gizartea inklusiboagoa bihurtzea, edo bide horretan urrats bat egitea, ezta? Urrats bat, gure aletxoa, kulturatik gure aletxoa jartzea. Eta irekiera ofiziala emateko, zein hobe, Donostiako alkatea baino, Niko Goia, eskerrik asko Niko, gurekiko erakusten diguzun begiruneagatik, nahi duzunean, hitza pasatuko ditu. Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko zuei gaurkoan hemen izateko aukera eskaintzeagatik, ez? Baina batez ere ekimen hau prestatzeagatik eta oro har egiten dezuten lanagatik. Niri hori eskertzea dagokit, ez? Hemen gauza asko aipatu dira eta eginda gero Schuller dantza taldearen ibilbide baten azalpena eta adierazi dira gero Schuller dantza taldeak dituen balio horiek zeintzuk diren eta zer lan egiten duen balio horiek garatze aldera eta niri ideia bat zetorkidan burura, ez? Batez ere egiten dezuten lanaren garrantziaz jabetzeko. Lan handia egiten dezute gure kultura den hori galdu ez dadin eta etorkizuneko belaunaldiek mantendu eta ezagutu dezaten, eta hori eskertzekoa da. Baina hori bezain lan handia egiten dezute ere, agian, iraganean gureak ere ziren balio batzuk alde batera utzi, eta etorkizunera begira pena merezi duten balio horiek sustatzen, ez? Eta hor zubidana egiten dezute. Etorkizuneko euskal kultura izango dan horren balioen lanetan, ez? Eta ni gelditzen naiz batez ere gizarte arlo horretan egiten dezuten lanean, proiektu honekin bereziki dantzen dezuten horretan. Hori izan behar baitu, beste gauza batzuen artean ere, seguro nago, etorkizunean izan behar dugun kultura horren barruan gure ezaugarrietako bat, euskaldun bezala. Eta horregaitik, bihotzez, eskerrik asko, egiten dezuten lan bikainagatik eta segi horrela, luzaroan. Eskerrik asko. Esker, Alfredo eta Alfredo. Orain, amaiera moduan, bideo motz bat ikusiko dugu. Lehenik, eskerrak eman nahi dizkiegu bideoan parte hartu duten guztiei. Arkaiz Barriola, Aritz Arrizabalaga, Feliz Rincón, Errenderiako udaletxea, Naroa Soto, Nora Aras, Luis Miaras, Debora Perea eta Gurutze Telleriari. Aurrera bideoan, mesedez. Hitzak nahasi egiten dira, zentzurik ez duten soinuetan desegiten. Baina zure begietan ikusten zaitut, arreta zentzuten, eta isiltasunean esaten duzun guztia ulertzen saiatzen naiz. Zuk guztiarekin ezin baduzu ere, maleta partekatzen dugun bizilagunak gara. Gaur nik daramat, eta bihar zure txanda da. Gure laguntza behar duzu, guk zure zoriona behar dugun bezala. Ohean etzanda, ideia berak lotzen gaitu ama eta biok, gaueko isiltasunean. Zu. Lo ote dago.
Ondo, beste krisi bat izango aldu. Gaur ere larrialdietara joan beharko aldugu. Gauaren baretasunean urduritasun giroa nagusitzen da, ito eta beldurtu egiten duen giroa. Zaila da imaginatzea zer sentitzen duen aita batek zerbitzu medikoen zain dagoen bitartean gorputza dardarka duen 4 hilabeteko umea besoetan daukala. Drabeten sindromea epilepsiaren forma arraro eta katastrofiko bat da, bizitzako lehen urtean hasten dena. Drabeta izatea edozertarako laguntza behar izatea da, etorkizun zaila da. Datu asko eman daitezke drabetaren inguruan, gaitz gogorra, iluna, hotza eta beldurgarria da, oso beldurgarria. Sendabiderik ez duen gaitz bat da, baina izen eta abizen ugarikoa. Hala ere, datu horien guztien artean inork ez du benetan garrantzitsua dena aipatzen. Zu. Bai, Nora, zu zara benetan garrantzitsua. Zure irribarrea, zure dantzarako gogoa, zure ilusio eta poza. Eta hori ezin da datuetan esan. Horrek izen bakarra du. Nora. 2004an etorri zinen mundura. Amak eskua estutzen zion aitari. Asko faltalda. Badator, nolakoa izango ote da haren aurpegia. Eta horra azaldu zinen. Txikia, ahula, ederra, maitatua, desiratua. Ume txikien dardar hunkigarria zenuen, eta aitaren beso artean aurkitu zenuen kabia. Elkarri begira jakin zenuten, zuen artekoa betirako zela, unibertso honetatik haragokoa. Zenbat eta gehiago kostatu, orduan eta gehiago lagunduko dizugu, eta orduan eta elkartuago egongo gara. Zure erritmoa motelagoa bada ere, gauza on guztiek bere denbora behar dute. Begira Nora, nola dantzatzen duten, begira zeinen jantzi ederrak dituzten, begira zeinen pozik dauden, egingo aldugu dantza. Hitzak motz gelditzen dira oraintxe bertan. Eskerrak eman nahi dizkizu guztiei berriz ere hemen egoteagatik, etorri izanagatik egoera honetan bereziki. Eta bihotzez, egu berri ona pasatzea espero dugu, eta zaindu zaitezte asko, mesedez. Hortxe ikusten duzuen esposaketa urtarrilaren 6 arte egongo da, eta bitartean, Nora eta beste guztiok, dantza egitera gonbidatzen zaituztegu. Arratsalde on guztioi.